Olatzeleri arrasatearrak isa 12 urte daramatza Oslo bizitzen, Norvegiako hiriburuan, goazen bere esperientzia ezagutzen. Japon izango zen. Iruditzen jadala gizarte bat, pixkat Noruegan antzerakoa, oso organizaua, garbixa, alimentazio aldetik interesantia. Igual Euskal Herrixan, hiri handi baten. Adibidez, txinera, beste berbaitzen danez, gustoko jaten ikastea. Igual gehixenak izango diez. 4-5 hizkuntza baino gehiago ikasteko, ez dut uste denborakotenik bizitzan. Nahi gustatzen jat hotza, ze azkenian hotza itxen dagoenean jartzen duzu txamarra hon bat, zapata zenduak edo gorrua, baina beruakin askoz ezaiagoa itxen jat. Kaixo Latz, zer moduz? Kaixo, ondo, hemen Noruegan, Oslo nau. Udau zainaia, jau da Oslora edo ondiok ez? Heldu da, normalian izaten da maiatza, justo negutik udaberrira pasatzen dan urtaro ezberdin hori ez, neguen ez die koloriak ikusten, dana elurtuta da, hotza, dana beltza eta txurixa, eta ointxe justo lorak eta natura gustatzen da, derrepente maiatzea. Normalian izaten da, maiatzak 17, Noruegako egun nazionala, justo aldaketana, ez? Udaberri, uda aldera. Egun nazional hortan zer ospatzen da edo zer egiten da? Ospatzen da, Noruega lurralde bezala, egun horretan ikusten dira Noruegako banderak danien, eta normalien hiriburuan egoten dien erreginak, balkoien, eta jaten die desfilatzen umiak. Orduan, egun hortako pertsona garrantzitsuenak umia diez. Eskoletako umiak urtutzen die, eta juten die bueltatxo bat emuten Osloan, Noruegako lekudanetan, baina Osloan da ekintzaik handixena, eta izaten da hori dana jantzten die euren bunadakin, bunada traje tradizionala. Kaledanak egoten die Noruegako banderaz beteta, itxen die gozari antzeko batzuk, baina gozarixak janai pilo batekin, eta abesten da egun hortako Noruegako abesti nazionala. Eta aldaketa hori eta gero, zelakoa da? Zelakoa dira datozen hilabeteak Noruegan, udako hilabete honek? Normalean etxen dago asko jota 20 gradu inguru, 20-25 igualu da. Eguzkisa hemen iparraldean oso gertu da, orduen eguzkisa hauenean, igerri itxen da, eukiozu ezin zaifan adidez beltzez jantzitxaz, igertzen duzu Euskal Herrixan baino gertua. Ja, ekainean gauz, ikasturtia bukatuta, honezkero? Ikasturtia bukatzen da Euskal Herrixan bezala, ekainako 21, eta infanta jakie ikasle, 3 aste. Zuzeu, batxillergoko irakaslea zara, noiztik? Ninaz batxillergoko irakaslea, dela 11 urte lan izanaz. Normalian emundot klaseak hemen Osloan eta inguruen. Guztona nau lanien, asko gustatzen jat, azkenien. Lanien, hemen bizitzeko, oso Noruegan bizitzeko, bihar duzu hizkuntza. Eguneroko bizitza, dana dakiz inglesez, eguneroko bizitza noruegoz da. Orduen, lanien danak erabiltzen dago noruegua, ikasleekin erlazioa gurasuekin, beti noruegoz izaten da. Eta hezkuntza sistemia, ze berezitasun dako arko hezkuntza sistemiak? Hezkuntza sistemia da pixkat antzekoa, daukogu urtzan gehisa, urte batetik, 10 hilabetetik, 6 urtera, gero dator lehen hezkuntza, 6 urtetik 12 urtera, 12 urtetik 15 urtera izaten da bigarren hezkuntza, eta batxillergoa da urte bat luziagoa Euskal Herrixan baino. Zure esperientzien zentrauta olatz, isa 12 urteia, 2013ko udatik, han, zer dela eta fan zinen? Etorri nintzen Erasmusetik, eta gero pentsa nauen azkenian gehiago ikasiko nahuela Euskal Herrixan baino ez. Pixka konfort zona horretatik kanpo ustetzia komeni jatela. Eta une ustez esperientzia oso aberasgarria izan da. Eta Oslo hori zehazki ze ikusi zotzan, hor geraketako? Oslo dauko
Bueno, Noruegak orokorrian natura itzela duko, fiordotatik hasitza, lakuak, kriston urjauzixak, eskiatzeko da lurralde bat oso ona be bai. Bueno, urtaro bakoitza dauko bere kirolak, ez? Baina Oslo ikusi notzana da, daukola fiordua, izango zala, bueno, itxasuan zati hori, osea, urez inguratuta da, bueno, udaletxean parien ja fiordua dako, adibidez, udaletxetik 25 minutura, jasaz basuan. Eta baso horrek dauko izena Nurmarka. Orduan, babestuta dau, bada baso oso garrantzitsu bat, eta hiriburuko jentia juten da horra, bueltatxo bat emuten, eskiatzera, bizikletan, orduan ikusi notzana zen natura, eta hartzen duzu metrua bat, markatu, juten zare, ez da senyora, eski ez da senyora, azkenengo geltokixa hori da. Orduan, lehenu zeike trineua, eskixak, metrua. Eta kultura aldetik? Nik esango nauke nahiko antzekoa dela, Euskal Herriarekin konparauta. Berez itxasuna adibidez da hori jai oso garrantzitsua da, adibidez maiatzak 17, egun nazionala, baina ez da zain beste. Euskal Herrian igual gehiago daz, eta ez dira hain ondixak. Gero urak die, ez da hori txelen beste berba sentimentuenak, baina, bueno, zautzen dituzunean, bertako jentia zautzakoan gehiago zahaltzen dira. Lehen aipatu zu, herrialdeak hainbat inguru dakola, zuk zeok Osloz gain, 12 urte honetan ezautuko zenituen beste hainbat, hola garrantzitsuenak edo gehien gustauzatzunak zentzu dira? Guztu jaten asko Bergen, dago mendebaldia markatu, hemendik 8 dutara kotxien junezkero. Bergen oso politxa da, Euskal Herrian antzekoa, ez dauko mendixak inguruen. Gero olezun politxa da, danaz mendebaldian, baina han klima Oslo baino gogorragoa da, ze itxasotik heltzen da euri dana, ez? Oslora euri gutxi etortzen da. Iparraldia gomendatuko nuke, batez be hori oin uda partien, maiatza ekainien, komeni da ikustia zelako argitxasuna dauen, ez? Justo azaroan kontrakoa, azaroan oso iluna Norvegia guztixa, baina udan oso argixa da. Eta adibidez, platerizarra, janai dagokizunez, zein ja? Platerizarra nik uste dut ez dagoela bakarri bat, da pixkat urtaruen arabera, gabonetan jaten da, asko jaten da bilotza, baina nahi gehien guztetan jatena da forikol, daukizena, eta da azaloria, baina gero arraina asko jaten da, izokina, bakaiaua, bengo arraina oso ona da. Adibidez, oinudan jaten daue gamba asko, gamba txikitsuak, oso tipikoa da jatia. Bukatzen goiaz jaolatz, arrasatekin zer lotura dakotzu? Arrasatekin, nire familian bizi da, nexia mekuten ga, gutxienez urtean 2-3 aldiz, batzutan puten ga, eta, jarraitzen ditut orko komunikabideak, familia eta lagunak handaz, baina, hemen azkenean beste gizarte batera ohitzen zarez. Eta 12 urten ostean, zertan aldatu da, olatzaieria? Lehen baino zarragoa naz, orduan alde horretatik aldatu naz, baina kanpoan bizitzerakoan, ez daukotzu igual, normalean eukitzen duzu laguntza, ez? Aspektu gixenetan, orduan, jakin biozu resolutiua izeten, ez? Bai hizkuntzaldetik, edozen laneko asuntuak. Eta Euskal Herrira noiz hurrengo bidaia? Nik uste dut udan izango dela, uztailean, ze hemen hilabete potentia uztaila izeten da, abuztua izen biharrian, abuztuan ja eskoletan hasten dira. Eta orduan normalian uztaila juten ga. Eta gero, aurrera begira, Oslon jarraitzeko asmoa? Momentuz, hemen jarraitzeko asmoa dakot, alaba daukot hemen, orduen, bera urtzain begira hemen juten da, eta gero eskolara nik uste dut emango dela. Ez da prisak bueltatzeko, ikusiko, nun amaituko edo. Oso ondo latz, eskerrik asko, zure atiak zabaltziagatik. Mila esker. Zuei, arte. Ondo segi, agur. Berdin, agur.